Euskal Herrian mendi ugariez gain 30 kilometroko itsasbazteja ere bada. Gauza aski goxoak egiteko parada ematen du, eguzkia hartu, surfean ari izan, edo urpekoa jain moinuekin igeri egin. Jarduera horiez gain, bat zinez funtsezkoa izan da Euskal historian. Ajantza. Jarduera 12. mendean hasi zen, balea eta bakailaua jantzarekin. Euskal Herritik Ternuara edo Groenlandiara abiatzen ziren. Baina emeki itsaszabaleko ajantza desagertu zen bereziki Espainiako ondorengotza gerraren ondotik. Baina ere ariaren ariaz gero eta balea gutxiago baitzen. Bortxaz. Beharrik sardinak eta sardintzarrak hor ziren. 1945 Donibane Ziburuko portua Frantziako estatuko sardina portu handiena zen. Sardina hori izanki kontserbategiak, lantegiak eta egoitzak behar ziren, egiazko hiri iraultza izan zen. Beraz, zinez, 1000 esker sardinari. Baina 70ko hamarkadan, industrializazioaren ondorioz, ajantza txipiak kasik desagertu zen, ze gauza tristea. Egun, gehienak barku txipiak dira. Kostaldeko ajantzanari dira eta euskal sukaldaritzako funtsezko osagaiak hartzen dituzte. Txipiroia, atuna eta legatza. Beraz egan daiteke jarduera behiz abiatzen ari dela. Ze gauza polita. Itxasoaz gain, lujaldean 5.000 kilometro baino gehiagoko ejeka eta ibai sarea ere bada. Horietan ere gustuan ibiltzen dira ajainak eta ajantzaleak. Ejeka horiei esker gain justu 30ko hamarkadan ajain hazkuntza garatu zen. Hots, ajainen ingurumen naturaleko edo urmael artifizialetako hazkuntza artifiziala. Eta egun AAPPMA hor da, errobi bai famatuko elkartea, ureko mundu txipi horren zaintzeko eta babesteko. Haiei esker, ajainak eta ajantzaleak harmonian bizi dira, eta turista batzuk ere erakartzen dituzte ohartzen baitira itsasoko urak bezala ejekakoak ere handi direla.